Arratsalde on eta ongi etorri guztioi Iratzar Fundazioaren hileroko hitzordura. Abertzaletasunaz, jatorri eta kultur aniztasunaz eta komunikazioaz hitz egin dugu aurreko saioetan eta gaurkoan indarkeria matxista izango dugu hizpide. Mugimendu feministak bide luze egin du egiturazkoa den indarkeria matxista ikusarazten, horretaz teorizatzen, salatzen, interpelazioak egiten, estrategia eta hausnarketa berriei forma ematen. Hor dugu besteak beste Euskal Herriko emakumeen mundu martxak egin duen bidea, erantzun bateratuaren, erailketa matxisten aurrean, erantzun bateratua ematearen protokoloa, 2013an ondua eta 2017an ekarpenekin osatua, eta hain justu aurtengo urtarrilean protokolo hori berritzeko fasea ere hasi da. Mundu martxako protokoloarekin batera, eragiletako protokoloak, jai eremuetakoak, ahalduntze eta autodefentsaren bidean egindako urratsak, zerrenda luzea osa dezakegu indarkeria matxistaren aurrean egin den horrekin guztiarekin, eta bidea oparoa izanagatik, korapilo batzuk, tope batzuk, eta bestelako batzuk ere, agortze zantzu batzuk ere badira. Gaur hain justu horretaz hitz egin nahi genuen, horretaz hausnartu, korapilo berriak mahai gainean jarri, batzuei erantzun, zalantza batzuk ere argitara atera, eta asmorrekin gonbidatu ditugu bi lagun, mugimendu feministako militanteak diren bi kide, eta gaiari heldu aurretik labur-labur aurkeztuko dizkizuet. Batetik, Naia Kortaberria, Bilgune Feministako kidea da, soziologia eta teoria politikoan ikasketak egina, eta orain arte gazte feministetan militatua, egun Bilgune txikiko kidea eta Ibarko mugimendu feministan dabilena. Arratsaldeon, Naia. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Eta bestetik gurekin dugu Maite Barreña, zientzia politikoetan lizentziatua, berdintasun teknikaria hori bidez, eta Lab sindikatuko protokoloen kudeaketako lantaldeko kidea. Arratsaldeon, Maite. Nik aurkezpen laburra egin dut, orain zuei eskatuko dizuet, indarkeria matxista hitz egingo dugu, gaiari nondik helduko diozuen, nondik hitz egingo duzuen azaltzeko, eta nondik ez. Bai, nik esango neban, ni mugimendu feministako kide bezala arituko naizela hitz egiten, eta batez ere hortik esperientzia dun pertsona bezala, herrian eta eskualde mailan, asanbladetan eta bar, protokoloak kudeatzen ibili den feminista bezala. Maite, zuk? Nik hitz egingo dut itxaropenetatik. Pentsatzen dut, askotan violentzia matxistak egonezatik, amorrutik batzutan zailtasunetara eramaten gaituen gai badala, eta konbentzidutan nago badagoela irtenbide bat, irtenbide duina, da nontzako eta bereziki emakumeontzako itxaropenez aurkezten zaiguna, eta uste dut, edo saiatuko naiz berba egiten horren gauzatze praktikotik, zeintzu gauzak egin behar ditugun benetan, itxaropentsu izan daiteken irtenbide hori lortzeari begira. Oso ondo, esperientziatik eta itxaropenetik, uste dute osagai ona jarri dituzuela mahai gainean. Galderekin hasiko gara, azken hamarkadetan, azalpenean edo kokapenean esan bezala bide luzea eginda mugimendu feministatik nagusiki indarkeria matxista azaleratzen, ikusgaitasunean, izendatzean, salaketan. Naia, zein irakaspen edo lorpen azpimarratuko zenituzke bide horretan? Bai, nik uste azkenengo urteetan ibilbidea oso luzea izan dela, eta agerikoa dela erasoak behintzat ikusarazi ditugula eta bai argi utzi dugula hauek sistematikoak direla. Nik uste gaur egun adibidez ez dela inor harritzen eraso bat salatzen danean edo. Hori lorpen badala esango neban. Gero aldi berean prebentzioan eta kudeaketan izugarrizko lana egonda, orain arte mugimendu feministak eraman honen lidergotza, baina orain esango nuke ari garela buelta bat ematen aurrera pauso bat, eta sozializatzen
zeinen ardura izan beharko litzatekeen hau, ez? Ez bakarrik mugimendu feministana, jai bat antolatzen den momentuan, hau jai batzordean ardura izan behar dela, edota tabernen ardura izan beharko litzatekeela beraien espazioa gune seguruak izatea, eta bar, ez? Osea, pixkat formula hori ari gara sortzen, da hortikan tiraka bai, igual momentu baten erasoen kudeaketaz hitz egiten ari ginen, eta gaur egun ari gara hitz egiten ja espazio seguruak edo espazio feministak sortzeaz, ez? Osea, nik esango neuke hau paradigma aldaketa bat badala. Ez izan ere, ez gabiz hitz egiten bakarrik eraso konkretu batzuetaz, hau ere oraindik sozializatzen ari garela, por cierto, ari gara ja espazioetaz hitz egiten, ez? Eta ari gara problematizatzen bebai eraso puntualez gain, problematikoa dela zein dauen holtza gainean, ez? Holtza gainean X talde egoteak ekartzen dabelako publiko jakin bat egotea, giro jakin bat egotea, ez? Eta hori dana lehiatzen ari gara. Orduan, hor bai salto bat ematen gabiltza, baina kontrara, osea, garaipenak eta aurrera pausoak eman ditugun bezala, ikusi dugu hemen erantzun batzuk edo egon direla, ez? Osea, alde batetik bai guztiok litzaidakeela azpimarratzea nola jartzen diren zalantzan edo nola kritikatzen diren protokoloak, kudeaketak eta esku hartzeak, eta ez bakarrekan gizartean partetik, ez? Orokortasun batetik, nola ezkerreko mugimenduetatik bai etengabe kritikatzen dituzten eta zalantzan jartzen dituzten gure metodoak. Ia violentzia erabili dugun, ez? Esku hartzerako orduan, edo ia ez dugun erabili, edo ia prozesuan pauso bakoitza ondo ematen ari garen, edo zer ritmo ari garen erabiltzen, edo ez? Osea, une oro ari dela jartzen zalantzan gure kudeatzeko eta gure esku hartzeko modua, eta niri bai gustoko litzaidakeela azpimarratzea, hau argi eta garbi dela guk itzen ditugulako, ez? Guk neska gazteak, guk emakumeak, feministak, edota bazterreko sujetuak egiten dituztelako jartzen direla horrenbeste kritika. Ez eta berdina espazio edo gune feministak sortzeakin, ez? Bapatean, jai batzordeetan, asanbladetan ari direnean, jaiak antolatzerako orduan apustu oso zehatzak egiten, eta talde batzuk ekartzen, eta ez beste batzuk, ez, bapatean kritikatzen dira erabaki horiek, eta behin baino gehiagotan entzun behar izan dugu, adibideren bat jartzearen, Maruxak edo bezalako taldeak ekartzea, dala pertsona edo talde batzuentzako bakarrik jai giroak sortzea edo aisialdia sortzea, ez, eta bueno, relato hori da guztiz gezurra, ez, edo, bestela ematen dau, beste Euskal Herrian famatuak izan aldiren gizonezko beste talde batzuk ekartzea, hori dala unibertsala edo hori dala denontzako jai giro bat sortzea, eta guk itzen dugunean apustu bat talde feministak ekartzeko, talde transmariboioak ekartzeko, hori dala partziala. Eta, bueno, partziala izango da, baina bestea bezain partziala. Ez, orduan, bueno, ikusi aldugu nola kritikak iristen diren alde guztietatik, oso kritika desberdinak, eta horrek ere derrigortzen gaitxula denbora guztian markoa zehaztera eta aurka egitera bai alde bateko, bai besteko pertsonei, ez? Orduan, bueno, hortan gabiz. Beraz, bidea eginda, baina oraindik ere badago zer borrokatu edo esango denuk, ez? Aipatu duzu momentu batean ardurak eta espazioak, eta horri nahiko zuzenki lotuta dago protokoloak, esku hartze protokoloak, izan jai eremuetakoak edo zabalagoak izan daitezkenak, eragileek propioki sortu dituztenak. Bueno, horrek ere erakusten du indarkeria matxistaren bueltan bide bat egin dela. Zer azpimarratuko zenuke, zer esan nahi du esku hartzetako protokoloak adibidez eragileetan egiteak, maite, edo protokoloak naturalki modu batean edo bestean beharrezkoak ikuste horrek, zer erakusten du? Nik uste dut, imaginarioan ere kontuan hartu behar dugula, violentzia oso ezberdinetaz ari garela, ez? Osea, violentziak diela jomugak, eta violentziak ere diela edo suertatzen zaizkigu oso era ezberdinetan, badauz gradu gutxiagoko violentziak, baina gure komunitatean eta gure espazioetan ere badaude
gradu eta violentzia oso potenteak, ez? Nik uste dut, lehenengoz eta behin protokoloen beharrak azaltzen duena da, violentziak egunero sortatzen dira gure espazioetan, eta sortze horrek baduela helburu disiplinario bat eta markaje bat emakumeontzako, ez? Violentziak dauden bitartean, violentzia horiek helburu jakin batzuk edo jakin batzuei erantzuten diete, eta badute euren arteko elikatzeko kate bat, ez? Osea, violentzia txikiek eta era oso violentuak sortatu daitezken egoerak badute lotura bat, ez? Orduan, mugimenduetan edo erakundetan violentzietaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu errespetu faltaetatik, bortxaketetara eta inkluso rango gehiagoko violentziaetatik. Arrun, importantia da violentzia guztiak imaginarioan eukitzea, guztiei alternatiba bat topatzeko eta guztien edo euren arteko elkarlana ere begibistatik eskentzeko. Nik esango nuke esaten dugunean emakumeontzako espazio segurak lortu behar ditugula, kontuan hartu behar ditugu, horiek lortu nahi baldin ditugu die egunez dilako. Eta hori protokoloek benetan egunerokotasunean bizi dugun egoera bati erantzuten diola. Egoera bat nun erakunde horretako eragile guztiok ardura daukagun. Eta orduan protokoloek ere horri azpimarratzen dute. Erakunde baten sortatzen dien violentzia anitz guzti horiei erantzun behar zaiela ardura kolektibotik. Naiz eta gero, sujeto batzuengan edo manifestatzen da. Eta gero, nik esango nuke protokoloek badutela ere beste funtzio importante bat eta dala impunitatearekin amaitzea. Violentzien inguruan ez badugu hitz egiten, violentziak ez baditugu ageriko izten eta violentziak ez baditugu konbatitzen, hor sortzen da impunitate giro bat, nun violentziak normalizatu egiten dira, garrantzia kentzen zaien eta violentziai aurre egitea edo aurrez egitea emakumeon bizkar jausten da. Orduan impunitatearen kontrako ekintza aktiboak ere badira protokoloak. Protokoloak beraiek ere badute, nik esango nuke badutela funtzio pedagogiko eta preventibo bat ere. Horretaz hitz egiten danean, egoerak aztertzen dielako eta egoeren berri ere emoten dalako. Adibidez, nik sindikatuan laben militatzen dut eta importantea da urtero kudeatzen eta lantzen ditugun protokoloen berri lantzea komunitate osoarekin. Jakiteko batetik jakiteko emoten diela, bigarrenik ze motatako violentziak bizi ditugun ere ageriko izteko eta zelan kudeatzen diran. Eta kudeaketa horretan ere, zelan konportatzen dien, eragile ezberdinak banaka zenolako erabakiak hartzen diran eta kolektiboan ere zenolako erabakiak hartzen ditugun. Eta gero, pentsetan dut ere batzutan, sensazioa daukat protokoloen azpian, galtzen dela edo momentu konkretu baten autodefentzarako dekogun eskubidea. Eta inkluso, violentzia erabiltzeko eskubidea. Momenturen baten, uste dut, gauza guztie protokolorizatzen baldin baditugu, emoten dau, hori dela bide bakarra eta bakarrik kudeatu behar diela era formal horretatik. Eta nik uste dut, momentu batzutan, eskubide guztia dekogula, edo enfrentatzeko, edo errekarra botatzeko, edo aurre egiteko, segaitik ez. Eta orduan, nik uste dut, horretan protokoloek ez dutela autodefentza eskubidea estali behar, eta era berean, haude beste gauza batzuk, ez duzula zertan zu bakarrik kudeatu behar, eta protokoloek ere lagundu behar dizula. Baina hor batzutan ere, orekak topatzea importantea dela pentsetan dut. Orekak aipatu dituzu, bestetik protokoloek ekarri dutela violentzien arteko lotura, prebentzioa eta bestelakoak. Galdetu nahi nizun beste korapilo bati buruz, nahia, sarritan
mugimendu feministaren gain erortzen dira protokoloen kudeaketak dakartzaten karga guztiak, horren adibidea adibidez, herri mugimenduetan lertzen direnean edo kudeatu behar direnean, nola egin diezaiokegu aurre horri, mugimendu feministaren motxilak horren beste kargatu gabe, eta lehen zuk esan duzuna gainera kudeaketa horiek gero zalantzan jarri gabe. Zein da bidea? Bai, nik bai azpimarratuko nebara alde batetik mugimendu feministari edota eraso hauek edo esku hartze hauek kudeatzen dituztenei oraindik zilegitasuna falta zaiela, ez? Eta oso ohikoa dela edo behin da berriro pasatzen den zerbait dela, eraso bat ematen denean, gizartearen begietan behintzat, agian hain alarmantea ez izatea, baina gero pertsona hori modu bortitz baten, botatzen bada espazio batetik edo, hori zalantzan jartzea, ez? Orduan, alde batetik uste dut zilegitasuna falta zaigula oraindik eta asko, ez? Eta gero hausnartzeko bide bezala, esku hartze hori nola kolektibizau aldogun esku hartze hori alde batetik arrisku bat auki aldau, ez? Dala, danok hartzen badugu horren ardura, ia denok ulertzen dugun kudeaketa modu berdinean, ez? Eta ia nola egiten diren kudeaketa horiek, baina beste alde batetik badau behar hori, ez? Osea, ezin da izan mugimendu feminista edo eta momentuan dauen brigada morea edo eta ez pertsona konkretu batzuk hori kudeatzen duten bakarrak eta moduren baten hori zabaldu behar dugu, ez? Eta nik uste kuadrilletan erasotzaile bat badago edo eraso bat indaben pertsona bat badago, hori kudeatzeko ardura kuadrillak auki behar da bela, edo eta gure lagun bat erasoren bat itxen ikusten badugu edo, lagun bezala bere inguruko pertsona bezala hor badakagula zerrin, ez? Zer nik uste dut ez dala arraroa momentu baten pertsona batek eraso bat egin dabela publiko egiten denean, ez? Bere inguruko inorrez da harritzen, normalean, ez? Eta ez da harritzen, segurazki ikusiko zituztelako jarrera batzuk, entzungo zituztelako komentario batzuk, igual hor marran egon direnak, baina egon dala behin da berriro itxen, eta inork ez diola moztu. Eta inork ez dabelako sentitu bez beharrik hor esku hartzeko, ez? Eta orduan, hau askoz lehenotik dator, eta hor nik uste badakagula zerrin. Ardurez hitz egin duzu, eta ardurez hitz egitean, uste dut garrantzitsua dela subjektu ez hitz egitea ere, subjektu asko daudelako indarkeria matxistari erantzute horretan, izan erakunde publikoak, mugimendu feminista bera, eragileak, inguruko kolektibo edo gertukoak, zenbaitetan horien arteko koordinazioan, harremanean, bai sortzen dira talkak, funtzioak norenak zein dira. Zein da subjektu bakoitzari dagokion tokia, Maite, esparru ideologikoan, hartatzean, erantzunean, nola marraztuko genuke mapa hori? Ez da galdera. Erantzuna ez da errazaria. Nik uste dut, evidentea da instituzioek izugarrizko ardurak dituztela olako kudeaketetan, ez? Gertatzen dena da instituzioetaz hitz egiten dugunean, instituzio oso anitzak daude eta gainera oso jerarkikoak dira Euskal Herrian ezagutzen ditugun instituzioak, ez? Eta esan gurot, komunitate herri txiki baten, edo herri handi baten berdin dit nun, dago instituzio oso ezberdinak, hezkuntza instituzio bada, osasun bueltako instituzio guztiek ere badaude, udaletzeak daude, instituzioetaz hitz egitea komplikatu samarra da, ez? Nik bai uste dut, badagoela baieztapen bat evidentia dena, eta da instituzioek arduraz gain dirua badutela. Eta orduan dirua duten horretan,
bitartekoak eta rekurtzoak sortzeko ahalmen evidentea dute. Gertatzen dena da, nik uste dut horretan, nolabait, ez dago edo ez dugu, pentsatzen dugu dauden instituzioak olakoak direla, olakoak izan behar direlako, eta ez diogu gure buruari planteatzen zen olako instituzioak beharko genituzke bestelako hartaketarako eta bestelako herritarrekin bestelako hartu emonak izaterako orduan. Nik pentsatzen dut, violentzia jasatzen duten emakumeek ibilbide ezberdinak dituzte. Badaude emakume batzuk zuzenean movimendu feminista gana jotzen dutenak, badie beste emakume batzuk zuzenean udaletzetara jotzen dutenak, edo bestelako erakundetarako. Kontua da, egungo egoera dela, zera bat, inolako harremanik eta inolako konplizidaderik eta aliantzarik ez dauden realidade ezberdinak. Tarduan, aliantzarik eta aitortzarik eta elkar entzuterik ez dagoen horretan ez dago kolaboraziorik. Eta orduan bakotzak egiten du, movimendu feministak alduena errekurtzo gutzigaz, eta esango nuke administrazioek rekurtzo askogaz gutxi egiten dutela. Badagoela hor egoera bat oso konplexua. Nik pentsetan dut, batez be, administrazio txikietatik, udalerrietatik, sortu behar diela harreman zintzoak, aliantzan eta elkar aitortzatik abiatzen dien harremanak, nun errekurtzoak egon badaude, danon esku ipini behar diela, eta adibidez, movimendu feministatik kudeaketak egiten dienien, nik uste administrazioak ere errekurtzo horiek eskura ipini behar diela. Guk adibidez, movimendu feministarekin formazioa eskaini izan diegu, zaintza osatze prozesuak eskaini izan diegu, oso bortitzak eta oso gogorrak izaten dielako kudeaketak. Eta pentsatzea movimendu feminista kudeatzen dituelako, administrazioek ez dutela zer egiterik, nik uste dut errore badala. Gero, beste realidade badala, administrazio publikoak eurek beraiek instituzioak izaten dugunean, jaurlaritzak, aldundiak eta udaletzak euren artean ere ez dira koordinatzen. Eta ez bakarrik ez dira koordinatzen, baizik eta kompetentziatan hor borroka bat egon badagoela. Eta orduan borroka horretan, edo zuk egin behar duzulako, edo nire kompetentzia dalako, edo zuk ez dakizer, errekurtso asko, ez dira ez behar besteko efikazak, eta ez dira ez da behar bezalako kudeaketak egiten, hori ere realidade bada. Tarduan, esaten nuenean, itxaropena, nik uste dut administrazio publikoetaz ere hitz egin behar dugula termino horretan. Zeintzuk administrazioa behar ditugu, benetan, erantzun egokiak emoteko, elkar aitortuz eta errekurtzoa danon eskura ipinitaz. Errekurtzoak ez dira ez teknikarionak, ez politikoenak, eta ez inorrenak dira herriarenak. Eta orduan, herritarrei berdin die, kudeaketa zuzenean berdintasun teknikari batek egiten duen, edo movimendu feministako militante batzuk. Eta orduan nik uste dut hor, koskarik handiena da elkar onartze horretatik aliantzak eta harreman zintzoak eta kolaboratiboak suertatzea. Dago gai bat niri asko kezkatzen nagoena, eta nik uste gutxitan hitz egiten dugula, eta horretan bai ardura oso akotatua dalako, eta da arriskua. Guk bizi ditugu arrisku oso potenteak. Gulan egiten dugu eskoltak dituzten emakumeekin. Kartzelan daudenak eta kartzelatik urten behar dien horiekin oso egoera bortitzeetan. Eta horrek bai eskatzen du propio, egoera oso tasatuak. Eskatzen duelako, dituztelako arrisku egoera oso potenteak. Tardun horretaz nik bai uste dut ere hitz egin beharko genukela, noiz eta zelan arriskuek neurtu behar dien eta zer deribazioak egin behar dien. Naia, zuk nola ikusten duzu koordinazioaren eta erakunde publikoen, eragileen, mugimendu feministaren arteko bide horiek osagarri egitea? Bai, nik egia esan
igual ez dakata inbeste esperientziarik zu konto dituzun azkenengo kasu hauetan, ez? Arriskoa danean hain agerikoa. Baina, bueno, tensio momentuak eta bai nahiko ohikoak direla esango neban. Egia esan guztiz bat natorrez, zurekin estatu duzunean eragile edo sujetu desberdinen arteko aliantzak, elkarlana, izan barko litzatekela zintzua eta benetazkoa, ez? Modu horretan funtzionatuko dabelako bakarrik, ez? Kalitatezko ez dakiten antzun batek, esku hartze batek eta abar. Nik bai uste dutela zuk esan bezala, askotan mugimendu feminista eta instituzioen artean dauen desberdintasun handienetako bat dala batek dirua dakala, eta hortaz baliabidea jartzeko aukera izango dabela, eta besteak ez. Eta hau, baliabideak edo bitartekoak jartzeko aukera izatea guztiz garrantzitsua izango dela, baina sarritan sortu aldirela elkarlan horretan botere harreman batzuk bebai, ez? Bale, mugimendu feminista jar dezake diskurtso bat, baina, bueno, pues askotan ikusten dugu nola gero erabakit azkenengo hitza dakana edo ez dan mugimendu feminista. Orduan, bueno, pues arazo baten aurrean edo egon alko ginateke. Eta sarritan mugimendu feministatik hanbe kritika hori, ez? Ia instituzioak benetan dabiltzan, espazio seguruak sortu nahian, benetako kalitatezko atentzio bat eman nahian, edo ja ze momentutan dan txek bat, edo aurpegi garbiketa bat, ez? Bai, jai hauetan egongo da prebentziorako eta momentuko hartatzerako zerbitzu bat, baina 12etatik 3 arte. Dala, por cierto, Eibarren pasau zitzaigun, urteetan pasatzen ari dan kontu bat, ez? Eta holako politikak eta holako esku hartzak ikusten dituzunean azkenean da desesperante. Eta kentzen zaizkizu gogo guztiak benetan elkarlan bat egodeko, ez? Mugimendu feministan ikustot oso argi dakagula hemen jokoan dauzenak direla bizitzak eta direla pertsonak eta ez edozein pertsona, ez? Beti zaurgarrienak garenak eta holako politikak batzutan atzera pauso bat egitea eragiten dute instituzioekin auki dezakegun edo ez dakit aukera honetan, ez? Elkarlan bat egoteko aukera honetan. Hala ere, nik uste apustu bat izan behar dela, ez? Elkarlan hau, baina beti ere mugimendu feministaren lidergotza batekin gu izango garelako, gu izan garelako urteetan, ez? Diskurtso bat markatu dugunak, marko bat jarri duguna. Eta orduan hori zilegitasuna eta lidergotza mugimendu feministari ematean nik uste nahita eskua izan behar dela. Ardurez hitz egiten ari gara, bakoitzaren funtzioez, eta hor galdetu nahi nizuen, ezinbestean gizonez. Justu azken azaroaren 25ean ere interpelazio zuzena egin dio mugimendu feministak, egin die mugimendu feministak gizonei. Iritsi da momentu bat, erasoak salatzeko pankartaren atzean daudena eta aldi berean erasoak sustengatzen edo horri eusten, ezkerreko mugimendu politikoetan ere ikusi dugu kasuak azaleratzen ari direla. Zein da, zer dagokie gizonei, nola egin benetan ardurak hartu eta egitea dagokien bide hori. Irekian utziko dizuet, nahi duzuenak heltzeko. Hasiko naiz ni? Bale. Nik uste, zuk esan bezala, oinarte izan dela feministen kontu bat, ez? Eta nik uste badakala lotura handia erasoak ulertzeko moduakin, ez? Ikusten badugu erasoak direla salbuespenak direla eta gainera erasoak nork egiten dituen bebai oso modu konkretu baten ulertzen baditugu, hau da, gizonezko batzuk egiten dituztela, edota hor jarri alzaizkioa bizen pila bat, zibilizatuak ez diren gizon horiek, ez? Adibidez, aldi berean, datorrela oso lotuta dauela, erasoak ulertzeko modu jakin bat, ez? Eta segurazki gure imaginarioan egongo dira erailketak, bortxaketak, jipoiak eta asko jota ukituak, ez? Eta hori, oso ulerkera konkretu bat eta ari gara hitz egiten, eta,
egokia ez dan ulerkera bat. Eta ja paradigma zabaltzen dugunean eta diogunean gizonak sistematikoki erreproduzitzen dutela indarkeria matxista paradigma beste bada eta ari gara interpelatzen gizonezkoak. Eta nik uste oinartez aurreko paradigma horrekin bai izan dela gure kontu bat eta nolabait espazio bat laga digutela, hauek kudeatzeko. Eta oin edo azkenengo garaian izan da gizonezkoei exigitu diegunean beraiek hemen parte hartzeko, eta gainera oso modu irekian esan dugu, inkoherentzia bat izan aldala modu bat hementzat beraiek erasoen kudeaketetan parte hartzea, esan dakoa gaitxik, gizon izateagatik erreproduzituko dutelako indarkeria matxista, baina koherentzia handiagoa izan aldala gure lana bakarrekan izatea, gure kontua eta lan bikoitza tokatzea eta kudeaketa guzti hau sortzen dituzten ezin egon burua uste eta energia galtze guzti hau gugan bakarrekan jaustea. Orduan, interpelazioa hori izan da eta oin eskatu diegu edo exigitu diegu pentsatzeko gainera hau nola nola parte hartu olako gai baten, beraien posizioa zein dan jakinda eta ber nola egiten den hau, atzetik edo bigarren plano batetik. Eta, momentu horretan gauzela esango nuke. Eta aldi berian, gure marragorriak jarri ditugunean eta espazio publikoa okupatzen gabiltzan honetan, hau da, boterea lehiatzen ari garen momentu honetan, honek erresistentzia batzuk sortu ditu eta ikusi aldugu gizon asko partetik, erantzuten dutela agresibidade batekin eta gure aurka doazela, eta, bagian antolatuta dauzen gizon hauei, eta, ezkerrean behintzat antolatuta dauzen gizon hauei, eskatu diegu hauek ere interpelatzeko, seinalatzeko. Orduan, nire partetik hori. Nik uste dut, hausnartu behar dutela zenbat privilegioen jabe dien sistema honegaitik. Eta sistema patriarkalak irauten badau, da hain zuzen ere dominazio sistema badalako, nun batzuk privilegioak, eskubideak, espazioak, poterea, ekonomia, sexoa doa nik nahi dudan moduan, gauza guztioi lortzen dituzte, kategoria moduan, baina banaka ere lortzen dituzte. Orduan nik uste dut horretaz egin behar dutela areketa zintzo bat. Zer lortzen dut nik, zer lortzen dut sistema patriarkal honetatik. Eta sistema patriarkal honek bizi irauten badau da, hain zuzen ere, violentzia matxistak daudelako hori bizi irauteko eta horiek mantentzeko. Eta nik uste dut hori dela nenengo ariketa. Zer lortzen dut nik horretatik eta segaitik nik hortik privilegioiek ditudan. Hori pertsonalki nik uste hausnartzeko moduko gauza bada. Eta gero da, gizon kategoria horretan ere, nik uste dut oso ondo etorri zaiela monstruen eraikuntza. Orduan, hori da, baina ez nazni, eta orduan, zelan hori da, eta ni ez nazen, hori da. Eta orduan, nor sortu du monstruen kontura, sortu di kategoria bi, txarrak direnak eta onak garenak, eta orduan, onartzen dute, monstruok dien horrekiko aldan eta erarik eta bortitzenetik gainera, punitibismotik, kondenak eta danalakoren bat. Eta orduan jardurarik ez dute, monstru hori dalako. Eta nik esango nuke, aztertu beharko dutela, ze papel duten impunitatean, ze papel duten gertatzen dien guztioien aurrean nun garrantziak entzen dioten, esageratu batzu garen, ez naban pentsetan horren besterako osanik, badakizu ezelakoa dan, guzti horrek ze espaziora eramaten gaituen.
Eta horretatik, nik uste dut, egin behar dituztela hausnarketak salaketatik aparte. Osa, zenboten dago gizonak zain daudela, aber noz salaketa batea atera, ez? Zeo zer egiteko, ez? Eta orduan, kontua da, sistema oso bat erekita dagoela, reproduzidu egiten dela etengabe, eta eurek ateratzen dira apur bat errositaz, ez? Orduan, nik pentsatzen dut, hausnarketa, banakako hausnarketatik, eurek ere hausnarketa kolektiboak egin beharko dituzte, zeintzu dira jokamolde horiek niri eta seguramente emakume askori arraruak egiten zaizkigunak, baina egon badaude, ez? Eta horren inguruko hausnarketa zintzua, responsablea eta eraldatzailea. Osa, eurek ere sortu behar dituzte beste harremantzeko era batzuk eta limiteak eta beste joera batzuk albideratzeari begira, ez? Ados, ardurak hartzeaz eta begirada aldatzeaz hitz egin diguzu Maite, eta begiradari egin nahi nion orain erreferentzia, indarkeria matxistari aurre egiteko justizia feministaren begiradatik egin dugu bidea, horretan sinesten dugu, ikuspegi erreparatzaile eta eraldatzailean. Zertaz ari gara justizia feministaz ari garenean, ez gara epaitegietaz soilik ari, Maite, pixka bat sakonduko diguzu honetan? Da, temon bada, Podcast baterako emango nuke, ez? A ber, nik esango nuke ez dagoela justizia antipunitibista oso bat. Osea, egia da, pasatzea sistema punitibista eguneko unean, ez punitibistara eguneko unean, hor, nik oso justizia feministak ideologikoki aurrera pauso oso potenteak emon ditu eta oso ondo kokatu da ideologikoki, baina gero bitartekoak eta sistema oso bat berrantolatu behar dugu horren inguruan. Nik oso sistema, justizia feministak, holan titularrak, nik oso, holan ez dute zailkatuko, baina titularrak dira ardura kolektiboa, komunitateari egiten dio referentzia bat, komunitate responsablea eta elkar ardurak elkarren artean banatzen eta hartu egiten dituguna, mina ez dela minarekin ordaintzen, min doblea suertatzen da horretatik, egiaz ere hitz egin behar da, zer gertatu dan, zer egin dut eta egin dudan mina zelakoa eta ze inpaktua sortzen du. Osa, ez da bakarrik ze gertatu dan, baizik eta gertatu dan horrek zenolako minak, inpaktuak eta sortu dituen. Pertsona horrengan, zein komunitatean, zein afekzioa espansiboa izaten da. Babesaz ere hitz egin behar dugu, violentziak oso anitzak daudelako eta batzutan ere babes kolektiboak egon behar dielako, arriskuak egon badaudelako ere, ez errepekatzeko garantiaren inguruan, eraldatzailea bada eta arduratik egiten bada lanketa bat, ardura horrek ere nolabait markatzen ditu limite batzuk, olakoak ezin dira errepikatu, olakoak ezin dira berriz bizi, erreparazioa hitz egiten du, violentzia hori, afrenta hori, eraso hori jasan duen pertsona horrek, zelan zer behar du erreparazio bat jasotzeko. Eta nik uste dut ere hitz egiten duela etiketaren inguruan. Eraso bat egiten duen pertsona ezin dugu etiketatu betirako erasotzaile modura. Ze holako sistemara helduko bagina, izaro irlara bidaltzen ditugu danak, eta holako baten tal. Orduan nik uste dut etiketana importantea dela bebai, Eta orduan nik uste dut egon behar dela komunitate bat guzti hori kudeatzeko, eta egon behar da ere komunitate bat prest, gero berriro pertsona hori komunitatean onartzeko. Eta hori ez da erreza izaten. Ze askotan hitz egiten dugu prozesuetaz, zer egin behar dan, zer ez dan egin behar, zelan laguntzen ditugu pertsona horiek danak ez dakiz, baina gero egon behar gara prest ere, erasoa egin duen pertsona hori berrizko gure komunitatearen parte dala onartzeko eta komunitateko kide modura onartzeko. Eta ari gara
Karo, olako gauzak hitz egiten dugunean, ez dakit, jai giro baten, ez dakit, zeintzu gauzataz, erreza emoten da, baina hitz egiten dugunean bortzaketetaz, depredadore sexualetaz, hiltzailetaz, gaia komplikatzen da. Eta kuriosoa bada ere, horretan, olakoetan, hau da, komunitate arduratzu hori nun prozesuaren ostean eta prozesuan lagunduta gero jasoko duena, hor gizonezkoak dira jarrerarik eta bortitzena plantatzen dituztenak, sinesgaitza iruditzen bazaigu ere, baina hori da realidadea. Eta orduan nik uste dut, eraldetzailea dan horretan, sinestu behar dugu prozesuak eraldetzaileak direla, bestela zertarako prozesua egin. Eta orduan, komunitatea responsable batek gauza biak egiten ditu. Prozesora zuzendu, abiatu, lagundu, limiteak ipini, dana dalako hori, baina gero ere jasotzeko prest egon behar den komunitate bat azari gara. Jorratu ditu korapile batzuk eta titular batzuk landu nahi nituen jarraia, baina azken galdera bat egin nahi dizuet, titularretan sartu aurretik, garaiak aldatu dela, indarkeria matxistak espazio eta forma berriak hartu ditu, tartean sare sozialetan, eta horrek sortu ditu erronka berriak, salatzeko modu berriak, eraso berriak, nola ekin behar diogu honi? Naia, igual zuri zuzenean galdetuko dizut, belaunaldi... Bai, nik uste, sarritan, sare sozialez hitz egiten dugunean, eta bertan pasatzen diren ekintza desberdinetaz, askotan dauela hau gutxiesteko jarrera bat, dalako, ulertzen dugulako, gazteen espazioak direla, edo bereziki gazteen espazioak direla sare sozialak, eta orduan ikusi alditugu tendentzia batzuk hemen gertatzen dan hori gutxiesteko desateko, hau da, gazteen kontu bat, eta listo, ez? Eta, uste badakigula ze arrisku dakan horrek, eta izan behar gara oso kontziente, sare sozialak direla beste plaza bat gehiago. Eta hemen bebai, harremanak modu berezi baten edo modu zehatz baten artikulatzen direla, eta hemen iritzia sortzen dela, hemen jendea formatzen dela, eta gai asko inguruan jendea hemen, bereziki gazteak eta ezain gazteak, jendea hemen ohartzen dela munduan pasatzen daan gauzekin, eta gauza horietaz gainera iritzi bat sortzen da bela, orduan. Gabizitz egiten ez edozin espazioetaz, oso eragin handiko espazio batetaz, eta heldu behar diogu garrantzia eta seriotasun horrekin, ez? Eta, agerikoa da bai azkenengo hilabeteetan edo, hainbat eta hainbat eraso publiko egin direla sare sozialetan, ez? Hemen Euskal Herrian bebai badakagu horren adibide bat. Eta, honek erakutsi digu edo jarri digu begien aurrean, jende batek bide hau erabili nahi dabela, pasatu zaizkion erasoiek edo kontatzeko, eta hemen zergatik desberdinak egon daitezke, baina bai, bagian ikusi da urrun bere herriko asamblada edo mugimendu feminista edo hainbesterainokoa izan da beldurra, edo anonimotasun hori mantentzeko beldurra, hori izan dela pertsona askok aukeratu duten bide hori. Eta, egia da, guri ezinegon eta urduritasun handia sortzen digula honek, pixkat ematen digulako sentsazio hori eskutikan joaten zaigula, edo ez dakigula jarraipenek aukiko daben, ez dakigula nola kudeatuko dan, eta nik uste ageriko dela bai, gure artean dauen ezinegon eta urduritasun hori, baina nik honen aurrean bai azpimarratuko nebala hori, sare sozialak lehen esan bezala direla modu oso berezi baten harremanak artikulatzen diren era bat, eta hemen kontatzen diren bezala eraso batzuk, hemen gertaudan bezala, hemen ere egingo direla beste eraso batzuk, eta izango direla oso modu jakin batzuetakoak, oso modu bereiztu batekoak, eta hemen bebai, herriko plazan ditugun bezala,
sare sozialetan bebai beharko ditugula autodefentsarako herramientak eta bueno, pues nire ustez behintzat hemen bebai saretu behar garela, ez? Eta sortu behar ditugula erantzuteko modu kolektiboak. Esan bezala, bueno, pues honek kriston eragiteko ahalmena da, sare sozialek kriston eragiteko ahalmena dakate eta gure bizitzetako parte dira. Orduan hemen ere sortu behar ditugu tresna zehatzak. Ronka dugu beraz, aurrera begira ere. Bueno, saioan aurrera goaz, ariketa pixka bat aldatuko dugu, orain galdera zehatzak bota beharrean titular bana botako dizuet, eta horren atzean eskutatzen den hori, edo akaso hain esplizitua ez den hori, bueno, azalera ekartzeko eskatuko dizuet. Maite, zurekin hasiko naiz, bere auziak gizarte aldatzeko balio izatea nahi du Giselle Pelikotek. Pasaden udazkenean egindako, bueno, udazkeneko titular bada. Zer ekarri du Pelikoten auziak edo zer dago esaldi horren atzean? Prentzatik olako zera jarraitzea komplikatua da, esan gurote. Agian nik daukadan pertzepzioa, agian ez, baldintzatuta dago jaso ditudan informazioen arabera, baina niri hiru gauzakin geldituko nintzateke. Lehenengo eta behin Giselek azaldutako agentziarekin, nik uste dut hori horrek markatuko duela, eta antza estatu frantzesean, biolentzia matxistaren bueltan, izugarrizko eragina izan du, nik uste dut izan duela posizio bat, erabakitzea olako epaiketa bat publikoa izatea, eta nahi izatea entzutea, eta ageriko izatea, nik uste dut horrek adierazten duela agentzia bat oso potentea, eta orduan agertzea ere ez biktima, nabai sistemari gustatzen zaizkion biktima horiek, nun erdi koitza hauek ez dakizer, nik uste dut horrek izugarrizko potentzialidade duela. Bigarrena da, eta kontrara alde negatibotik, izan dela monstro baten kontrako epaiketa bat, eta orduan monstro bihurtu dabe gizona ez dakidala zelan ditzen den, eta orduan horren kontrako zera modura bakarra, munduan bakarra balitz modura, depredadore bakarra balitz modura, eta nik uste dut hori sistemak lan erantzuten du, merezi interesatzen zaiolako. Eta gero, harritu egin nau, zelako gutxi analizatu dan, gainontzeko gizon horiek, ez dakit, 60 inguru edo zienak, horren inguran sortu zen, harreman, konplize, euren artean ezagutzen ez dienen artean, antza soziologikoki ere anitzak adinak, bilbidez, herriz, profesionio zelan sortzen da nor, un kuadro de terror, esan gure tartuan esaten duzu, hostia, zelan dan posible olako ezagutzen ez dienen artean depredadore sexual bilakatzea en manada, eta elkarren artean babesten, eta gero harrapatu izituztenak, esan gurot esaten da bien agaitik, hor badagoela beste zeu. Eta nik uste hori gutxi analizatu dugula, eta merezi duela hori ere analizatzea, ze horrek suposatzen du komunitate pilo bat, familia pilo bat, onda espansiba asko zabaltzen da, eta kostatzen zait pentsatzea eraso bakarrak diela. Honetan da bien jendea justo bakarra egin du eta horretan harrapau dabe. Oso dimentsio hori era interesatuan estali eginda tipo honen monstruosidade zera horretan. Sensazioa daukat, pero estos son sensaciones. Nahi azuretzako beste titular bat, Trumpek aniztasun politikak etengo ditu eta bi genero soilik aitortuko ditu Amerikako estatu batuetan. Zein darkeria dago horren atzean? Nik uste hau dela eskuin muturreko alderdietan eta mugimenduetan etengabe ikusten dugun estrategia bat, eta da etxai bat aurkitu, edo etxai bat baino gehiago, baina beti izango da gugandik kanpo dagoen hori, eta hori izango da erruduna. Eta ikusi aldugu Trumpekin sexu edo genero disidentzia duen pertsonekin baina ez kanpotikan ikusita hain evidentea,
krisi klimatiko bete-betean gauzen momentu baten, desberdintasun sozialak hainbeste handitzen dabiltzan momentu baten, ez? Eta bar ditugula, gerra bat, izugarrizko gerra geopolitikoan eta sartzen garen momentu baten. Eta exigitzen, testuinguru honek exigitzen digunean, politikak izatea kalitatezkoak eta benetan errotik helduko diotela arazoei, eskuin muturreko alderdi eta mugimenduak, dabiz esaten, 15 urteko boiera hori dela arazoa. Eta fokuari dira guztiz lekuz aldentzen edo estatu batuetan ikusten dugun bezala etorkinak eta razializatuak, ez direla arazo denbora guztian estrategia horrekin, etxaiak oso ikusgarriak direnak eta gutatik kanpo dauzenak, hoiek dira, ez benetako arazoak eta beste guztiaia izango da moderno hauek dabiltzala beraien kontuekin. Indarkeria simbolikoa eta egunerokoan bustitzen gaituena azkenean. Sakonduko genuke titular gehiagotan egunero dagoelako indarkeria matxistaren zantzuak uzten dituzten titularrak, baina aurrera begira jarri eta tonu positibo batean amaitu nahi nuke, Maitek itxaropenaren bandera ekarri digulako eta uste dudalako gai honetan ere batzuetan itxaropenetik eta begirada horretatik hitz egitea garrantzitsua dela. Askotan mugimendu feministak, protokoloen kudeaketak, nekeak eta bar daramatza bizkarrean, baina eraikuntzari eta bestelako Euskal Herri bati ere begiratzen diogu, eta Euskal Herri, indarkeria matxistari gabeko Euskal Herri bat imaginatzen ere ari gara. Nondik heldu behar diegu horri eta zein dira lehentasunak, labur-labur, biontzat galdera. Neu. Nondik hasi. Nik uste dut, edo nik enpeinauten hau agian, nik uste dut abordaje kolektiboa dela lehentasuneko bat, komunitatea eta erantzunkizun kolektiboa, hori da abordajerik importantena nire ustez. Bigarrena esango nuke, inpaktu gutxiagoko biolentziei ere arreta ipini behar digula. Hortik hasten dielako panelizazio horietatik eta gutxieste horretatik hasten dielako horre sortzen bestelako biolentziak eratortzen edo sostengatzen. Eta hirugarrena impunitatearena. Nik uste dut ikusten dugula, agertzen dien egoera asko eta asko impunitatean egositako egoera diela, esaten denien, esait harritu, ez dakizen zuen, horrek argi izten du, pertsona horrek espazio horietan egin dituela ahal izan duelako, sortu dalako impunitate makabro eta matxista bat. Eta nik uste dut hiru abordaje horiek kontutan hartu beharko genituzkela edo zein estrategia kolektibo eta integral eta koherente egiteari begira. Nik esango nean utopietan pentsatzeak badakala bere garrantzia, eta gainera joan behar garela a lo grande edo pentsatzera, eta nik esango nean utopia badala irudikatzea gizon eta emakumeri gabeko mundu bat, klaserik gabeko mundu bat, arrazari gabeko mundu bat, edo gizakia lurreko beste izaki bat gehiago dan mundu bat, eta ez bere jabe. Nik esango nean hori izan aldala gure utopia eta horruntz joan behar garela. Eta lehentasunak, nik esango nean ari garela. Badakigula zintzuk diren gure lehentasunak. Nik uste lehentasun bat izan behar dela gure bizitzak bizigarriak izatea, eta esatu egunean gure bizitzak dira sujetu zaurgarrienak, eta dira amalurrakin harremanean, eta indarkeriari gabekoak, eta nik uste hortan ari garela orduan. Nik uste
lehentasunetaz hitz egiten dugunean, etengabe egin behar dugula lanketa hori antolakuntzara deitzeana, ez? Antolakuntzak, kolektiboan antolatzeak, gure artean saretuta egoteak, aldunduta egoteak emango digulako benetan baldintza batzuk eta emango dizkigulako tresna batzuk egoerari aurre egiteko. Hori, nire partetik. Bueno, eskerrik asko bikote, beste podcast baterako emango liguke gaiak, baina uste dut honekin itxi ezakegula, pixkat utopiarako dira, antolakuntza eta kolektiboaren garrantzia. Gaurkoak onaino eman du, datorren saioa apirilaren 30ean egingo dugu, ohiko moduan, asteazkenez, hemen, Bilboko Iratzarren gunean, Lamana kalean 2. atarian, eta egun horretako gaia, herrigintza eta burujabetzak izango ditugu. Bisitan etorriko zaizkigunak berriz, Clara Rullet eta Ibai Esteibarlanda izango dira, 6:30 ohiko moduan hasiko gara, eta gusto baduzue hemen elkartuko gara. Eskerrik asko. Zuri. Zuri, bai.